urtetan lan hori edo funtzio hori bertsolariek bete dute. Oltza gainera dela eta umorea egitearena izan da bertsolarien kontu bat. Eta nire disiplinari dagokionez, stand-uparena izan da oso gauza anekdotikoa eta ehondia eta egindia gauzak. Baina, bueno, ez da olako estena bat eta gihar bat sortu eta eta irutu zait hori disiplina guztietan bezala zu gai bat zenun. Bertso eskola nola hasi zinen. Horrek bermatze dugu, bertsolari mordo bat egongo dela, eta batzuk aurrera ingo dutela eta bestek ez, baina oinarri bat finkatuta badagoela, eta ez da napari dagokionez, ez dago inundik inora ere finkatuta. Eta gero humore tonuari dagokionez ere, bueno, igual oroar izan gehala nahiko atxeginak eta oso etxeatarira mugatutako humore bat, eta pixka topikoetan, da, eta hortan irututa egit dena daukagula egiteko. Osa, haindik ere ez dutean kostatzen hori, ulertza benetan euskerak deneako balio dula, ez? Hainbeste errotu gehala hori eskolako aditz taula perfektu eta aitorren hizkuntzarra Europako hizkuntza zaharrena ez dakizzer, nolabait, funtzionaltasun falta hortatik eta funtzionaltasun faltakin batea ez ikustetik ludikotasun bat ere uki ezakela, balio dula jolaserako, balio dula gozamenerako, dibertitzeko, horrek ere humoretik ez dute duen pixkat apartatu. Ba, izalantzea, ba. Eta hartu nahi zentzortan asko guztia ez dait, euskeraz ari zehala aztea erabat, eta euskera bigarren plano batera egartzea. Euskeraz ari nahiz, eta normaldu ezagun hori, eta bai, gure altxorra, eta nahi ezun guztia, baina baina. Hoi azuta, guazen lokatzetan sartzea, eta guazen aritzea.